Kaixo, ikasle guztioi. Aurreko piluletan oinarrituta, pilula honetan, saiatuko gara zuen komunikazio aurkezpen materialen hobekuntza edo kalitatea hobetzeko helburuarekin adimen artifizialen laguntzaz material horiek nola sortzen diren erakustea. Horretarako, esan bezala, aurreko piluletan ikasi duguna oso baliagarria izango da eta horren errepaso txiki bat egin ondoren, saiatuko gara material hauek nola sortu erakusten. Honetarako, gogoratu aurreko atasa batzuetan ikusi dituzuen, zuen eskura izan dituzuen pilulak. Lehenengo baten, informazioa nola bilatzen erakutsi zizuen, horretarako prontaren erabileraren garrantzia azpimarratzen zen, bai? Hurrengoan, adimen artifizialeko erramintak erabiliz sormen prozesuan nola lagundu ahal ziguten erakutsi zen, eta azkenik, saiatuko gara adimen artifizialaren erabilera hau, laguntza hau, eduki digitalak lortzeko edo sortzeko erabiltzen erakusten. Horretarako, gure ikasketa prozesu honetan, konparazio bat egin genezake, ez? Orain arte egin ditugun, hemen ikus daiteken moduan, egin dituzuen infografiak eta aztertu, horretaiko pantailazo bat hartu eta infografia hau nola hobetu genezake, ez? Galdera horreri erantzunez, saiatuko gara adimen artifizialari laguntza eskatzen, bai? Eta lehen aipatu bezala, orain arte egin dugun lana aprobetxatuz, eskatuko diot ChatGPT-ri, hemen lortu dugun informazio horretan oinarritzen den infografia bat sortzeko. Sortu ematen dizudan informazioa duen infografia bat. Prontean hori idatzita, ia zer eskaintzen digun. Hemen ikusten duzuen moduan hasten ari da, imagina prozesatzen, eta jartzen digu, abisatuko gaituela gure irudia listo dagoenean, prest dagoenean. Gauza berbera, egingo dut, Copilot-ekin, aber zer esaten didan. Zergaitik eskatu diot infografia bat egiteko? Aurreko atasa horretan, sormen prozedura horretan, adimen artifizialak eskaini zizkigun komunikazio tresna batzuk, eta imaginatu zuek ikasle talde moduan hautatu dozuela infografia bat, infografia bat egitea. Orduan, infografia hori aurrera emateko, eskatu diogu laguntza, ChatGPT-ri eta Copilot-eri. Denbora pixkat behar dute, beraz, bideoa ez luzatzeko, hemen ikusten duzuen moduan, Copilotek sortu dian infografia oso eskasa da, ia ChatGPT-ek zer sortu digun, oraindik lanean ari da. Beraz, pixkat itxarengo dugu eta emaitza ateratzen denan erakutsiko dugu. Denbora pilo bat itxaron ondoren ikusi dugu jaso ditugun emaitzak oso eskasak izan direla. Eta segurazki izango zen, adimen artifizial hauek, erraminta hauei eskatu dieguena ezinezkoa zelako, edo promptaren erabilera eskasa egin dugulako, informazio larregi
sartu diogulako promptean. Orduan egingo dudana da beste saiakera bat non eskatuko diodan ChatGPT-ri PowerPoint bat sortzeko 7 diapositibekin eta termino hauek jasotzen dituztenak. Ia ze emaitza lortzen dudan. Hemen emaitza berehalakoa da, bai? Non ematen didan PowerPoint horrek izan dezaken gidoia, bai? Ikusten dugunez, 7 diapositibak, eta gero esaten dit nahi badut berak sortuko didala PowerPoint hori. Ba, nik esango diot, baietz, sí, créame el PowerPoint. Zertzen ari da. Daia, ze emaitza lortzen dudan. Hemen daukat, ikusten dozuenez, ChatGPTek PowerPoint hori sortu dit. Deskargatuko dut, ikusteko ia nolakoa den sortu didan PowerPoint hau. Bai? Ikusten dozuenez, hemen sortu dit PowerPoint hori berehala, baina ikusten danez, ez da infografia bat, ez dauka irudirik, beraz, nik sortu dudan PowerPoint hau, ez da nire eskaerari egokitzen den. Orduan, jarraitu egin beharko dut lanean, bai? Lanean jarraituz, beste alternatiba bat bilatuko dugu, adimen artifizialarekin erlazionatuta dagoen beste erraminta bat, kasu honetan, Canva, bai? Canva erraminta hau erabiltzen dugu, aurkezpenak edo mota desberdinetako proiektuak egiteko. Nire kasuan, ingelesezko bertsioa daukat, esaten dutenez adimen artifizialaren laguntza jasotzeko aukera gehiago ematen ditu. Orduan, eskatuko diot aurkezpen bat egitea, hau da nire lan mota aurkezpena izango da, horretarako plantilla bat edo fondo bat, fondo pilo bat eskaintzen dizkit eta nik bat aukeratuko dut. Horretarako eskatuko diot informal concept map motako plantillak sortzeko, bai? Eta hemen aukeratuko genituzke berak eskaintzen dizkigun plantilla desberdinetatik bat, guri hobetoen egokitzen dena, bai? Orduan, lehenik eta behin egingo duguna da, fondo edo plantilla hori aukeratu, eta horretarako hemen promptean, eta hau oso garrantzitsua da, guk nahi dugunaren deskribapena idatziko diogu Canvaren prompt honeri, bai? Orduan nik esaten diot, créame una plantilla con fondo blanco informal relacionada con la escuela, bai? Aukeratzen dut hau, bai? Eta hemen, izango ditut aukera desberdinak, bale? Bai? Zerren, hau aukeratzen dut, bai? Eta orain, zer egingo dut? Nik azaldu edo komunikatu edo erakutsi nahi ditudan edukiak, gehi irudiak gehitzen joango naiz, bai? Pixkanaka, pixkanaka. Horretarako, eduki horiek prest izango ditut nonbai, hemen lauki hauetan kopiatzen joateko. Da gero, azkenean azalduko dut irudiak nola txertatuko dizkiodan. Orduan, edukiak prest ditut hemen, bai? Orduan, eduki hauek kopiatuko ditut. Eta hemen, itxasten joango naiz, bai? Hemen tituluak jartzen, matrizi punzon, adibidez, hau, honek joan beharko ziren izenburuetan, bai? Izkilariz. Vale. Eta honela, joango nintzateke edukiak txertatzen, bai? Claro, bideoa ez luzatzearren, laburbildu egingo dut, bai? Eta orain ikusiko dugu irudiak nola txertatzen ditudan. Bueno, irudiak txertatzeko, nik oso lan edo gai teknikoak erabiltzen ditugunean, nik adibidez Gemini adimen artifizialeko erraminta hau erabiltzeko joera daukat, bai?
non hemen adibidez nik eskatu eskero genérame la imagen de punzones y centradores, adibidez, pixkat denbora emango du, baina normalean emaitza oso onak lortu izan ditut. Ikusten da, hemen irudi hau lortzen dugu, bai, deskargatzen dugu, bai, eta behin deskargatuta artxiboa zabaldu eta kopiatu eta hemen bertan itxasten dugu, bai? Orduan, hemen oso labur bilduta ikusi dugu, Canva erraminta, aurkezpenak edo komunikazio erraminta hau nola erabili azaldu dugu. Baita ere, proiektu asko egiten joaten garen enean, nola hemen kargatzen diren irudiak biltzen joaten da Canva bera, eta batzutan egin duguna da irudi aurinautik erabilita ditugun irudiak berton txertatu, bai, baliogarriak izan bai daitezke, bai. Azkenik, ez nuke komentatu gabe utzi nahi, Canva erreminta honek aurkezten digun beste aukera bat, eta da, beren adimen artifiziala atala erabiliaz, nola, kasu honetan bai promptean inglesez sartuta, idatziz Bueno, ikasleok, bukatzeko, azkenengo 3 piruletan erakusten saiatu naizenaren laburpen bat egiten saiatuko naiz. Nola heldu gara infografia honetara? Bueno, lehenik eta behin, lehenengo pilulan erakutsi nizuen nola edukiak bilatu adimen artifizialaren laguntzaz. Promptaren erabilera, aipatuz, honek duen garrantzia aipatuz. Hurrengo egin genuena izan zen, hurrengo pilulan, komunikatzeko tresna bat sortzeko prozesu bat landu genuen adimen artifizialaren laguntzaz. Horren ondorioz, infografia bat egin behar genuela, sortu behar genuela, erabaki genuen, bai? Eta azkenik, azaldu dana da, infografia hau lortzeko eman diren pausoak. Kasu honetan, erreminta desberdinak aztertu ondoren, Canvarekin lortu dugu infografia hau, non bilatu genituen edukiak itsatsi genituen, eta irudiak inteligentzia artifizialaren laguntzarekin lortu ditugu, bai? Beraz, azkenik esan, adimen artifizialaren erabilera ez da helburu bat, lagungarri izan daiteken erraminta bat baizik, era inteligentean erabili behar dozuela, saiatu behar zaretela, eta erabiltzen duzuen bakoitzean, zuen artean hausnartu beronen erabilerak suposatu dizkizuen onurez edo desabantailez, bai? Eta hau izango litzateke nire partetik zueri eskaintzeko dudan guztia, bale?